bakoitzak ordu erdi bateko denbora ere. Eta laburtzea kostatu egiten zaidan ez, askotan, anekdota batik irakasten zara eta ideia batetik bestera. Saltkoka eta horrela denbora pasatzen da eta dena aletzeko denborari ez da izaten edo denbora egaldu egiten da. Badezpada idatzi egin duen, baina mentzua honeko zehazteko eta ondorioak garbiago geratzeko. Izan ere esku hau da, gutun bat, Angel Lertxundi baronetari idatzi dio dana, idatzi dio berari, horren baten, ebaztera ikusko dugu, eta adia puntua da, duela 25 urte, nire gauzaketan egiten ziren, eta nik novela honi buruz, zoz, kritika moduko bat edo esan nuen elkarrizketaren batean, ez duguan oso ondo, nun eta zer esan nuen ere. Eta hori, beraz, asertu deitu ditzidan, eta aserre bat sortu zen, eta urte batzuk aserre guztiak ez dara, denboraldi bat irauten dut, eta gero, txamurtzen baten da eta berriro batzutan elkarri topo egiten dute interesuanik, eta gure kasuan zorionez, ala izan. Orduan da nola baituz aserre horren, kronika bat, horren jakikuz. Zorrak kitatzeko adinean sartua nago aspaldi, eta badutarako zerbait dut Jopeituen nobelarekin, eta nola ez ere egile Angel Lertxundi estimatuarekin. Eta horretarako baliatuko dut eskainiz zaidan denborako. Zan ere, itzalde bat gonbidapena jaso nuenean, horretarako unea iritsi zela jakin nuen. Bazak ez dira kasualidadez gertatzen, batzuetan zuzerreten zain zaudenean, zena persona bat horretako aukera hartzen dizuna erdigan eta kasultan lehen gonbidapen izan zen. Lertxundi jaunaren alegiazko jauregira agertu behar nuela, pentsatu nuen, eta kaskas, bertako batea jo ondoren, elkarrizketa luze eta albada mitsu bat izan etxeko baronetarekin. Kasu honetan monolo baten formatuko badu ere, berak aspaldi eskatu zizkidan esplikazio batzuk emateko. Ez lehenago, ez geroago, 25 urte hauek behar izan bai ditut, Otto Petek niregan sortu zuen sentipen gazikozua ulertzeko. Literaturan gai klasikoa da, aspaldi elkar ikusi ez duten bi lagunen arteko topaketarena. Gogora da torkit, adidez, Sandor Marai 1942an idatzi zuen obrak oangarria, azkenen kontua deitzen dena. Izan ere, Otto Petek badu novela honen aire bat, atmosfera bat, bi lagunen kontua, horrela azten daritza, edo bi lagunen txaituren paketzea, edo bi itxairen adiskidetzea, nahi dituzen aldaera edazuka historioak. Urte asko eraro dira eta nik ez du memoria honik iraganeko kontuen zat. Ez dakit nola, oroitzen dut elkarrizketa bat egin ziatela, kazetariak Otto Peituen novelaz galdetu zidala, nik erreparoren bat agertu nuela novelaz, eta Lertxundik telefonoz deitu zidala. Eta horrengo urteetara edatu zela aserre olatuaren ubera, uinak ondartzan, apurka hiltzen joan ziren arte. Ni horretan umea behinez. Pentsatzen dut aserrak egun bat iraungo duela. Lo bat egin eta biharamunean dena lehen bezala esnatuko dela. Izan ere, askatasunetik gauzak natural esatea hobe dela uste duen jarrera batetik idazten dut. Filtrori gabe, gehienetan, minik egin nahi gabe bezain bat. Ni Otto Petek irakurri nuenean, gustatu ote zitzaidan jakin gabe geratu nintzen. Kostatu izitzaidalako irakurtzea. Enuen gozatu erabat irakurketa ordu eta egun haietan. Bada irakurketa modu bat, zertan ari zaren kontzientzia ere itzaltzen zaizuna. Trabari gabe historio bat irentsiz, giro bat astatuz beste dimensio batean biziarazten zaituena. Hala adierazi zuen Biren Azkaratek liburuaren berrargitarpenaren harira. Urteetan izan dudan oroitzapena da, sekulako gozatu hartu nuela. Eskuartean neukana beste gauza bat zela sentitu nuela, guztiz asebete ninduena. Etzen nire kasua izan. Nik Otto Petek pixu baten zama banera ama bezala irakurri nuen. Bultza egin behar izaten nien, batzuetan horriei, eskribapenei, elkarrizketen sinesgarritasuna kolokan sentitzen nuenean, literaturak artifizioarekin daukan hitzarmena zorroitarazten nuen neure burua. Adibidez, 111. horrian abiatzen den Otto eta
Grazibelen arteko eskena erotikoan honako deskribapen moduekin. Grazibelen ipurmasaila beroek zakurruararen dardara zuten nire eskurtan. Suaren aurrez aurreko horman bionitzala sorgindu zen neskari begietan, bular sagarretan, aluztainetan emandako musuak errepikatuz bainoago, eiza begiztatu berri duen arranoaren ekada harraparia irudikatuz. Luze irautzuen jostetak, luze gorputzen eldarnioak, ero-erorik bio, noiz nor bestea baino beroago ez, baina odolak surik gabe dirakien trenpu horretan. Mena maitzen da. Aipua. Esan nahi dut, izkera horrek nindula berotzen. Estena erotiko batek egin behar duen moduan. Hemen, esan beharko du baitelenik, garai hartan literatura erotikoa irakurtzen duela. Bazen sonrisa vertikal, bilduma bat ez, espainolez. Sonrisa vertikal eta hango liburuak eta bar eta beti norbait irakurrenean eta larrua buruarekin potzen dela edo. Burmuinarekin egiten dela larruta, burmuina dela organ hori erotiko bena eta imaginazioa gor dauka zer guztiez. Eta orduan, nire irakurketa haiekin gara hartan alderatuz, olako deskribapenak, ni hotz guztien induten. Hizkuntza jasoa batzuetan izan zitekeela ortopedikoa netitzen nuen. Ez egokiak izan pasioak agertzeko. Gure erraiak astintzen dituen sexua moduko ekaitzek hizkuntza ekaitzua behar luketela. Erabakitzen hain zaila dena. Loraino eraman litekeen hizkuntza jasoa, plazer estetikoa sortu ordez, neke interpretatiboa sortez dezan. Aipatu gabe, tximiniaren irudi topikoaz egiten duen erabilera, zeinetan hasieran aldendutako bien bor dauden, otiok arrimatzen dituenak, gero zirkizarta hasteko, hormako itzalak gora eta bereten gaben ipiniz, eta azkenik sua erabat hiltzeko, eta guztiz sosegaturik hormako itzalak. Zinean mila bider ikusi dugu kamera nola alboratzen zen larrua jotzera zirpan bikotearen gandik, tximinian pausatzeko 4 segundoko begirada. Zinea da baina bertxutiren zainetako ongarria da. Nola utzi aipatu gabe novelaren hasiera bukaerak. Centauros del Desierto filmaren hain antzekoa, ezta? Ate bat, irekitzen denean, hasten dira biak. Itxitako ate batekin, amaitu biak. Naiz eta lertzutik, kas-kas, oarazten dion atean horreti azken esaldean. Berriro entzun ditutua. Provokatuz. Pasarte txiki bada, baina adierazti nahi dudararen esenplu bat. Hizkuntza sarritan oztopo zitzaidan kontakizunak isurtzen zituen sentimentu eta sentsazioa nore ganatzeko. Hiztegi gura deskodifikatzen joaten baitzizaidan arreta. Izan ziren noski xamur eta gozo irakorri nituen horriak. Lilura handiz, halakorik idazteak posible duten galdetuz behin eta berriz neure buruari. Mundu berri bat sortzen zuen sentipena isiotu zidan novela honek hori bai. Mundu berri bat, Valentzia ikaragarria, benetan. Nola sumatzen den mundu berri bat beste obra askotan. Bakoak, Tuiz, Valenber Baroa, izan bain nintzen Nafarrak Erregen, eta aukerako beste batzuetan. Hor bereizten ditunik idazle handiak eta besteak. Ez txikiagoak direlako, baizik eta haien sormenak eragin ere murritzagoa erdietsi zuelako. Idazle handiak gai dira mundu berri bat sortzeko. Besteek, ezagun dugun munduari, pintzerkada zehatz eta bisigarriak erazten dizkiote margolarien gizan. Baina mundu berri bat sortzea arkitektoen lan da. Arkitektoa izan beharra dago. Mundu berri bat dauka idazleak buruan. Mundu berri bat zeuka Rafe Bertxuri buruan. Mundu berri horri forma emateko ordea, mundu hori formateatzeko hizkuntza bat behar da, hizkuntza berri bat. Non argitundu idazleak hizkuntza berri bat. Bada tradizioan, eta tradizio horrekin, berak gauzatuko duen forma berrien sormen miresgarria. Tradizioa behin sormena, erronka gogorra, erronka zaila, oreka bat eskatzen duelako. Badire idazleak tradizioaren ezagutza sakona dutenak, badiren bezala sormenak gainezka egiten dien idazleak. Tradizioak gaur egunera ekartzea eskatzen du. Sormena berriz, suskaitxo batzu behar ditu, ulergarri izango da irakurlearentzat. Bien arteko oreka horretan, ondoratutako idazle asko ikusi ditut. Altzezaketen maila erdietxi gabe.
Horrelakoetan, kritikoek esaten dute, idazleak erdibidean geratu dela. Novela erdibidean galdu dela, esateko modu bat. Esan diteke Otto Petje argitaratu zen garaia, artean euskal literaturak ematen zuen ia guztia irakurtzea posible zen garaia zela. Geroztik 25 urte hauetan izugarri ugaritu baita liburuen kopuru bat. Nik argitaratu zen urtean irakurri nuen lertzun diren obra. Niretzat beste zer baino gehiago, hizkuntza berri baten konkista da Otto Petje. Euskaraz idazteko modua aldatuko zuena horrengo urteetan. Erraz antzematen da hori bere ondorengo liburu askotan, baita prensako zutabe edoera guztikako testuetan ere. Oso aipatu izan da hizkuntzarena. Itxaro Bordak esan zuen, konturatu naiz liburu hau behar bada hizkuntzarekin jolas bat dela. Edo Jon Kortazarrek. Erdi aroan girotzeak hizkuntza aldetik ere kontakizun berritzaile egitea eskatzen zuenez, adegin bereze egin zuen Lertxundi. Euskara sordura arte jorratu gabeko bide bat irekiz. Ignacio Mujika. Miragarria da utzetik Angelek nola sortu zuen Otto Pejeko mundua. Bai giroz, bai bizkeraz. Inolako erreferentziarik eta tradiziorik gabe. Itzulpenaren ispilurik gabe. Aipatu da klasiko etiketa. Biharko klasikoak esan zuten editorek argitara eman zen egunean. Gure garaiko klasikoak bilakatu da bere argitarpenaren 25. urte hurrenean, esan du Juan Ramadariaga. Hasieratik nabaritzen da klasiko bat den sentsazioa, esan zuen Beñat Sarasola. Etxaro Bordak. Hastapenetik genekien klasiko izango zela. Atemporala da. Baina denek ez zizkioten baino ere ikusi novelari. 1984ko Espainiako kritika saria ez zioten Otto Pejeri eman. Ignacio Mujikaren Hautsanen kronika ipuin bildumari ezik. Datu hau Wikipedian dator,